zaintzalanak antolatu eta zaintzalanak banatu eta aitortu egin behar dira. Guztioi dagokigu zaintzaren ardura gureganatzea eta gizonek ere dagokien ardura hori bereganatu egin behar dute. Azken batean, zaintzak kolektibizatu egin behar direlako eta zaintzalanak berrantolatu egin behar direlako. Gaur egun, geroz eta ageriagoan gelditzen nahi da, zaintza krisi bat bizi degula. Sexuaren eta arrazaren araberako lanaren banaketak zaintzalanak emakumeon bizkar gainean gelditzea ekartzen du. Prekarietatean egin behar izatea lan horiek, eremu pribatuan izan edo lan merkatu arautuan izan. Eta baita ere, kasu askotan, emakume, migratu eta razializatuen bizkar gainean, esplotazioan oinarritzen dira zaintzalan horiek. Iruitzen zaigu egoera horrek eraldaketa sakon bat eskatzen duela, zaintza sistemak eraldaketa behar duela, hori premiazkoa dela eta horretarako greba feminista orokorra mugarri garrantzitsu bat izango dela. Lehenik eta behin zaintzan ari diren langileen lan baldintzak duintzea da premiazkoena, urgentziazkoena, eta horrekin batera instituzioak interpelatzen ditugu zaintza sistema publiko baten aldeko urratsak emateko. Esan bezala, greba erregistratu dugu eta hemen gauden sindikatuok mugimendu feministarekin batera elkarlanean eskuz esku jarraituko dugu greba hau aurrera ateratzeko indarra egiten eta baita ere akordio sozial bat bultzatzen zaintza lana kolektibizatzeko eta zaintza sistema publiko komunitario bat eratzeko. Chapeco.